Xabi Bilko da dinamizatzaile eta Alberto eta Borja islari, bai? Alberto Barandiaran Arkason jaioa da, bai? Eta historia eta geografian lizentziatua Deustuko Unibertsitatean. Madrileko Unibertsitate eta Madrileko Unibertsitate Autonomoan. Gero 1990etik Euskal Herriaren inguruan lanean ibili da, bai? Hasieran egunkarian, ondoren berrian eta gaur egun ekimen Euskal Herriaren elkarteko zuzendaria da. Berak ez dut zuzendaria da, bai? Hainbat liburu bekaleratu dauz, kazetaritzaren inguruan, eta bere liburen artean dauz adibidez, Dolores Ibarra pasionaren geografia, Iruña Bereia Azere Eusko Lana, edota ez gaigu kronika liburua, bai? Gero, hortaz artez, Barakadokoa, nahiz eta? Alderrez. Portugalete? Barakado musizera. Vale, Portugaletekoa da, bai? Historialaria eta ikus-entzunezko komunikazioan doktorea da Euskal Herriko Unibertsitatetik. Nortaldeko ikerlaria eta euskarazko daren diatotikoan ez eta honi lan aldatzea dagoen, baina, behategian dengo koordinatzaile ibili da, eta erroka digitalean elkarteko kide beba da, Xabi Gaz batera, bertan alkarlanean dabiz, bai? Aurten aurkeztu dau bere doktorego tesia, eta bertan handu da euskaldunok egiten dugun euskarazko hedabideen kontsumoa hori izan da pura beren aztergaia. Bai? Eta gero azkenik Xabi, bai? Saierran Davide aurrezti, Bilbon jaioa, Deustuko Unibertsitatean dabil ikerlari, berabe ikus-entzunezko komunikazioan eta administrazioan eta politika zientzietan lizentziatua da. Eta, bera Deustuko Unibertsitateko Euskalgai Institutuan hor lanean, bai? Errota digitala, eta, gero buruko komunikazio sailburua bebasara, bai? Eta, izko. Bale, ordean, lan luzetu barik, zegoen ari. Eskerrik asko da hori, etorteagatik, zailagoa da azkar ostean hemen egotea. Eta, gure arratzaldunetako ardura eta askura izango da goizean ibili baldin bagara lan munduaren bueltan eta euskararen bizi berritze eta bizi indartze horren inguruan. Alberto eta Gorka gonbidatu ditugu, pixka bat komunikabideen, edabideen munduari erreparatzeko badakigulako lanean denbora pasatzen dugula, baina komunikabideekin harremanean gero eta gero. Eta horre ere, gauzak dinamika sozialak eta pertsonalak aldatzen ari dela. Eta hor badela agian momentu bat, pentsatzeko, ikastaroak esaten zuen bezala markoak, pentsamendu markoak, horren inguruko diskurtsoak eta denetzen. Beraz, ondo baina betik ezi behar, eta Gorka, igual zurutik hasiko gara, ondo. Mi esker zure guzti hemen izateagatik, mi esker zera egon eta joneri hemen zinteko aukera emateagatik. Eta, besterik gabe, hasiko nez pixkat azaltzen haiek planteatu zizkiguten abia puntotatik edo sortu zizkian ideiekin, ez? Lehenik eta behin eta sarrera gisa, gustatuko litzaidake testu inguru pixak ematera. Euskarazko edabide gaur egun bizi dituzten erronkei ustut. Oso zaila dela horiek ulertzea, gaur egun erronka horiek ulertzea tatzen ari diren aldaketa soziolinguistiko guzti horiek aipatu gabe. Imaginatzen dut goizean ere jorratutako gaia izan dela eta biharkoetan ere jorratuko dela oso gaita ukasadorako, beraz horrek euki dezakeen zabaltasun guzti horretatik nik puntu baten zentratuko naiz, ez? Eta zehazki izango da, orain arte Euskaldunen autorrepresentazioa egiteko erabili ditugun pixkat mapen eraldaketan, ez? Hori irudikapen sentimentalak ez nola gutasuna guaren kontzeptua eta guaren kontzeptu hori ordezkatzen duten mapen arteko harremana nola eraldatzen ari da Euskararen kasuan, ezta? Alde batetik, datuek agerian usten dute gaur goizan
grafiko hau ikusi zen Twitterren erabilia izan dela eta zentzu honetan oso originala nahi izango, baina iruditzen zen grafikoa oso adierazgarria dela. Grafiko honen ikusten da, Fishmanek Physical Breathing Spaces ditzen zuen hori, besterik gabe arnasune fisikoak ez, gainbeheran zela euskararen kasuan, grafiko honek adierazten du, euskaren arnasunetan dauden herri horietan, gaitasunak edo eutxi diola edo beragiteko jora eduki duela azken hamarkada honetan eta berriz erdaldunagoak diren herrietan kontrako jora ematen dela eta beraz euskararen ezagutzak eduki duen hazkunde kuantitatibo hori behintzat eremu erdaldunenetan eman da. Baina bestetik ere, puntuan hartu behar da, iztunen sordaia ere asko aniztu da. Alde batetik baukagu elebidun moten aldetik euskalduntzar direnek gero eta proportzio txikiago hartzen dutela iztun taldearen baitan, ikusten dugu 20 urteren buruan, 27 puntu bera egin duela euskaldunzaren proportzioak eta etxetik ama hizkuntza erdera izan dutenen proportzioak gerotan diagoa dela eta 2011ko datua da, imaginatzen dut horren inkesta soziolinguistikoan are nabarmenagoa izango dela. Horrekin batera, gaitasunean ere aldaketak oso amerikoak izan dira azken 20 urteetan. Gero eta erdal elebidun gehiago dago eta gero eta euskal elebidun gutxiago oso kontuan hartzekoa da. Hemen ez daukat grafikoa, baina beste aspektu bat oso garrantzitsua, oso kontuan hartzeko modukoa nire ustez da, etxeen konposaketa linguistikoa. Eustaten datuen arabera uste 2006an egin zala buelta esan nahi dut, orain azalduko dut. Orain arte, euskaldunak etxe linguistikoki, esan nahi dute, euskaldunez bakarrik osatutako, edo elebidunez bakarrik osatutako etxeak ziren gehiengo, euskaldun komunitatearen baitan. Orain berriz, 2006-tik, 2006ko datua, 60% jadanik bizizan mistoak ziren etxeetan da. Bizikideren bat bazuten, erdal ere bakarra, eta bintzat euskeraz atzekina, ez? Beraz, ikusten du polarizazio egoera batetik, non bi komunitateak geografikoki eta inkluso domestikoki irudikatzen oso erraza zen errealitate batetik, nahasketa batera igaro garela eta hortaz, uste dut orain arte erabili ditugun mapak, gure buruan representatzeko erabili ditugun mapak, iraungi zaizkegula hein handi baten ez autorrepresentazio kartografiko horiek hemen ikusten ditugula bai. Parteren mapa klasikoa eta bestea irudikatzen duena lurraldearen gainean ez duen dentsitatea koloreka Euskal Herrian, horiei guztute dimentsio berriak txertatu bat zaizkiola eta adibidez, gero honetako mapak erabilgarriagoak izango direla. Badirela horrengo realitatea ulertzeko eta erabilgarriagoak izango direla hemendik aurrerakoa ulertzeko ez bakarrik dentsitatea, baizik eta tokian tokiko sareak eta sare horien tamaina zein horrekoak kontuan hartu beharko ditugula. Antolatzaileek planteatzen zizkiguten abiapuntu batzuk, ez nola erabileratik, nola honen inpasegoera baten arlo linguistikoan, eta nola ezagutzen aurrera egin den kualitatiboki emaitza nahiko desigualekin, baina nola erabilera pausua emateko arrazak dauzkagun eta abiapuntu horretatik abiatuta guri zer bururatzen zitzaigun, eta nik galderak erantzun behar galdera bakarri ekarri dut galdera jarriko ditu. Uste dut lehenik eta behin planteatu beharko genukela zertaz ari garen hizkuntza erabilera diogunean, ez? Bakarrik aurrez aurreko harremanetaz ari gara, kalean eta edo zein aurrez aurreko espazioetan ematen den erabileraz,
pixkat komunikabideetara ekarrita ustut, eta Xabik ondo azaldu duen moduan, komunikabideek gero eta gehiago permeatzen dute gure bizitza, leitzen gaituzte eta non nahitasun bat dago ustut espazio hori badala, hizkuntza erabilerarako espazio oso potente bat, eta kontuan hartu beharko genukela erabileraz ari garenean, pixkat ikuspegi holistikoago bat edo integralago bat eduki beharko genukela, eta horretan edabideek pisu daukatela eta garrantzi gehiago eman beharko geniekela. Kontuan hartu behar dugu zentzu horretan, jasotzaile izatetik, igaro garela edabideekin aldebiko harremana izatera. Bai edabideekin, eta gero, edabideen edukien bitartez, beste erabiltzaile batzuekin interakzioak izatera, ez? Hor badago espazio bat, non aurrez aurreko harremanetan eragina duten aldagai batzuek, psikosozialak izan ditezkenak, lotxarena, hainbestetan aipatu dena, ez, edo hiztun gisa zilegitasun izatearen autopertzepzio hori ere, agian edabideen erabileran ez dira horiek bat sartzen, eta orduan izan daiteke espazio bat, non beste aldagai batzuek eragiten duten, eta aukera berriak izan ditzakegun erabilera indartzeko, ezta? Dena den, hor ematen du egiten ari garela banaketa bat, plano onlinea eta offlinearen artean, eta ez dakit, nik ez dakit dela, baizik eta gero azalduko den nori okutu zaila diona, plano onlinea eta offlinea banagarriak diren edo gure eguneroko errealitatearen parte bi pieza diferente diren, edo txampon beraren bi alde edo egin zuen metafora, ez? Hala bada, plano horietako, txamponen alde horietako bakoitzan, hizkuntza erabilera berezituak egiteko aukerak egon daitezken edo ez, hori beste galderetako bat, eta horren guztiaren ondorioz, ea euskarentzako arnasgune izan daiteke, arnasgune ez fisiko, baizik eta soziofuntzional bat izan daiteken edabideen erabilera, ez? Uste dut pixkat izenburu honekin nire ideia edo galdera horri ze erantzun emango niokeen, pixkat irudikatu daitekela, ezta? Lurralde eta komunikazioaren arteko harremana eraldatu da, komunikazioaren eremua eraldatu delako, eta hor dauden jarketak eta etena aspalditik ikertu izan dira, ez? Espazio geolingüistikoen kontzeptua Sinclair zuen 80ko hamarkadan jada, eta berak momentu horretan planteatzen zuen mundializazioaren ondorioz populazio desplazamendu handiak egon zirela eta jatorrizko hizkuntza ez den beste hizkuntza batzuk hegemoniko diren lurraldetara populazio mugimendu handiak egon zirela eta migrante horientzako euren sorterriko telebista, satelite bidezko telebista, espazio lingüistiko telebistak, espazio lingüistiko bat konfiguratzen zuela eta erabileren aldetik zegoela irakurketa interesgarri bat, ezta? Telebista, satelite bidezko telebista zari gara, 80ko hamarkadaz, hori noski aurrera transformazioak oso nabarmenak izan dira onduz beroztik komunikabideetan, eta aurrera ekarrita Josu Amezal planteatzen zuen interesgarria litzatekeela ikustea ea fenomeno hori eskala txikiagoan errepika zitekeen, ez? Hizkuntza gutxitor kasuan, hiztunen dispertsioa berak planteatzen zuen litzatekeela territoriala lurraldekoa, baizik eta
baizik eta linguistikoa nola definitzen zuen hori, berak esaten zuen, euskararen kasuan, nola ez da hiztunak elkarren gandik oso daudenik, baizik eta gertu dagoen arren hiztunak nola gauden inguratuta hizkuntza hegemonikoa erabiltzen duten herrikideen inguruan nola gauden, ezta? Beraz, Europako hizkuntza guztiko askotan, hiztun kopuru handiak dauden eremuak ez datoz hiztun dentsitate altuena duten eremuekin. Euskararen adibidea bat izan daiteke, Katalanaren kasuan ere, Bartzelonako area metropolitanoan hiztun kopurua ezin da alderatu Gironan dagoenarekin, ez da Gironan indarden linguistiko asko saltuagoa izan ez, eta hori oso kontua atzekoa da. Eta lehen planteatu duan ideia hori nola uztartzen diren plano onlinea eta offlinea Koldo Díaz bizkarduena soziologak planteatutako territorioaren kontzeptutik zetorren pixka. Berak planteatzen du plano offline horretan, territorial horretan, lurraldean oinarritutako lurralde horretan realitate bat, baina plano onlinean ematen diren harremanak gainditu ditzaketenak estatuek markatutako mugak eta atzerrian bizi diren hiztunekin artikulazioak nola sortu daitezken plano horretan, eta bien arteko, lurraren eta hodeiaren arteko uztarketa horretan sortzen dela hirugarren espazio berri hori, territorioa dituko litzakeen, ez? Eta pixka honi bueltak ematen, Josu Amezabal eta biok ikerketa baten genuen artikulu bat laster argitaratzea espero duguna. Eta horre hartu genuen berriaren kasua. Ikusi genuen berriak zer nolako zirkulazio maila daukan Euskal Herriko herri ezberdinetan. Grafiko honek adierazten du ardatz horizontalean adierazten du Euskal Herriko herri ezberdinek daukaten hiztun dentsitatea da. Zerotik hasita 0,85 markatzen du azkena hori litzateke, 1,85 euskalduna den herri bat. Hori horizontalea. Eta vertikalean berriz, berriak zer nolako zirkulazioa daukan herri horietako bakoitzan dagoen 1000 euskalduneko. Hau da, berriak herri horretan zenbat ale saltzen dituen kioskoan eta zenbat ale saltzen dituen arkidetza bitartez, hori alderatzen genuen herriko euskaldun kopuruarekin eta euskaldun dentsitatearekin, eta hola hartzen zaigu grafikoa ikusten duzuen pusika horietako bakoitzak irudikatuko luke Euskal Herriko herri bat. Eta txanponik handien, pusikarik handienak 140an ikusten duzuena, pixka kokatzeko zuen buruak, ez Donosti izango litzateke, pixate 120 inguruan dauzenak Bilbo eta Gasteiz, eta bestea egin, ikusteko, irudikatzeko zein izan daiteke evoluzioa. Eta hori ikusten duzuenez, 1000 biztanleko 30 berriatik gorako zirkulazioa dagoen herri gehienak dira grafikoaren ezkerraldean eta hori kokatzen duena. Oda, herri erdaldunak eta herri txiki eta erdaldunak horietan proportzionalki berriak asko sarbide indartsuagoa zeukan ari zerdak izuraski horre, 70 inguruan dauden herri handiago eta nasunetako horietan baino, ez da? Horren ondorio gisa, atera genuen kazetaren zirkulazio ez dagoela tokian tokiko hiztun dentsitatearen mende, eta zabalkunde tasarik altuena dentsitate oso basuko berriak ematen direla. Ostera, korrelazio estatistiko oso altua zegoen egunkariaren zabalkunde tasaren eta udalerriko euskaldun kopuru absolutuaren artean. Esan nahi du, noski esango jazu.
herri baten 8.000 euskaldun badago, nahiz eta populazioaren eguneko gehi izan, salduko dira hiztun dentsitate oso potente daukan, baina txikia herri baten baino, baina ez gara kopuru absolutuaz, baizik eta tasaz. Beraz, hor dago irakurketa interesgarri bat, eta irakurketa hori da, Txillardeik esan zuenean, soziolinguistika matematikoa irudikatzean, eta konprobatuta dago, aurrez aurreko erabileran, hiztun dentsitateak garrantzi handia daukala, hiztun dentsitateak eta harremanetako hiztun dentsitateak baduela garrantzi handia jakiteko ze euskara maila, ze erabilera maila gongo den, ez? Baina oraintxe bertan pasatu dugun moduan, interakzio mediatizatuen kasuan, bai horren eragina ez da inageriko, ez da inabarra, ez da? Orduan, planteatzen duguna da, praktiken aldetik, euskarak eta euskarazko komunikazioak edo komunikabideak jakin beharko dutela bere autoerreferentzia bere interpretatzen, ez? Horrek eskatzen du, eta honetaz hitz egitera goaz, pixkat eskaintza osatzea eta horre sortzen ari den errealitate komplexuan hitz eta aldakor horri erantzungo dion eskaintza osatu eta zabal bat izatea txuneak bete edo bezala irudikatu dudan, ez? Bueno, aipatu berri dut, ez? Egin beharko dela autorreferentziak interpretatu eta irudikapen zahar eta berri egin artean zubiak eraiki eta horren adibide hona iruditu zait, adibide Galerik Londreseko museoak egin dagoa. Hauek konturatu ziren, gazteak museoa erakartzeko arazo handia zituztela. Orduan, sareen aukera performatibo guztiek erabili zituzten, aprobetxatu zituzten, eta museoko obrak gaztei euren kodeen arabera berrinterpretatzeko aukera eman zieten, ez? Orduan, hemen dauzkagu emaitzak, ez? Gifak eta pixelatutako irudiak eta enetarik ez museoko obren berrinterpretazio, kurioso eta ziurazki erakargarri bat, ez? Gantzatzen duen eskatxa eta bestea barregarria iruditu zitzaidan eta oso adierazgarria zentzorretan guztute euskarazko komunikabideak konturatu direla horren potentzialitateaz. Hemen daukagu adibidez, Twitterretik egun kanpaina asko, bi aipatzarren Euskal Herria Irratiak FM sintonia berria jaso zuenean egindakoa, 1993 jarrerakoa, Argiak bere arpietza kanpaina behatu zuenean, Arpidegu, horiek dira, euskarazko erabien esparroan egin diren zeretako adibidetako batzuk, eta zuloren meme hau oso anribitu zitzaidan eta ezin izan dute. Honak gari baizan dut. Memeak funtzionatzeko, nik ez dakit horretan, nik ez dagoetik ez kultuaren dut, ez dakit zer. Memeak funtzionatzeko gomazera parte hartu behar duzu kultura horretan, hau da, autoreferentzia joko horretan hartai izan dago. Behin parte hartai izanela funtzionatzen dut oso gomazera. Hori da horreta jokoa, ez? Claro, hori da, eta horretan autoreferentziak zaharretatik abiatu, zubiak eraiki berriekin, ez berrinterpretazio hori egitea. Horrek esan nahi du, oso garrantzitsua esparru informal eta ludiko horietan egotea, baina horrek esan nahi du analizi sakona, politika, gizarta, ekonomia, irukitik aldendu barra eskaintza, ez, horre egon behar dena da osotasun bat, ez, osagarritasun bat, hori dato Morinek instituzional konbidez ezara planteatzen dena. Eskaintza bat egon gaudela edabide horietan, plataforma guztietan eta edukin mota guztiekin. Aurrekoan bera egin Helsinkin eta modu informala baten asaltzen ziren da.
Hori betetzen da, nik hizkuntza baten egin handudanean nire konsumo guztia, nire bizio guztia hizkuntza horretan, ezta? Eta horretarako euskarazkoek badituzte hutsune geografiko batzuk eta edukizko batzuk bete beharko direnak, baina ere perspektiba orokor bat daukagu eta beste hizkuntza gutxitu batzuekin alderatuta nahiko urrats positiboak eman direla eta gajeak gaje daukagula eskaintza nahiko osatua daituena testuak. Alde geografikotik ondo goaz ala txarto, ikusi behar da azken urteetan non sortu diren proiektu berri gehienak. Gaur adibide batzuk ekarri ditut, Alabedibi, Hego Uribeko Geuria, Arabako Alea gehienak sortu dira arnasgune geografiko tradizional horietatik, klasiko horietatik kanpo. Oso importantea agertuko albisteak eskaintzea, basikoa dela esango nuke, publikoaren parte handi batek nahi dituelako albiste ikusgarriak, baina ikusgarriak hitzaren adiera bakarrean. Erdara jotzen badugu, ikusgarri izan daiteke visible edo izan daiteke espektakular, ez? Nik uste dut jendeak eta tesian zehar egindako sakoneko elkarrizketetan hori atera nuen nola jendeak nahi zituen gehiago bisibleak. Albiste bisibleak, hau da, albiste batzuk ukigarriak direnak, eguneroko bizitzan eragiten dutenak, eta aldi bereak irakurle edo entzule horri aukera ematen diotenak eragiteko. Berak sentitzen duenean albiste horretan eragin dezakela eta hori oso garrantzitsua da. Horrekoarekin lotuta uste dut estrategiko izango dela euskarazko edabide bat, tokiko edabide bat sortu ahal izateko gutxieneko masa kritiko horren inguruan hausnarketa bat egitea. Alea Araban sortu da, Alabedibi Gasteizen sortu da, eta Gasteizen ez dakit hori izazkizien datu, eguneko 22 izango da euskaldun iztun dentsitatea, eguneko 22 da, eta sare hori trinkotu beharko da zirazki, baina eguneko 22 horrek suposatzen dugu Gasteizen 52.000 euskaldun gara. Ezkerraldean esaterako 51.000 euskaldun gara. Lehen aipatu dugu, ikuspegi kuantitatiboak bakarrik ez du balio. Ikusi bat dugu sare horrek ze trinkotasun daukan, baina edabideak izan daitezke egon daitezke trinkotasun horren esperoan, edo izan daitezke trinkotasun horretan erabile. Izan daitezke trinkotasun hori konfiguratzeko esparru bat, eta esparru bat aukera emango diona erdaldunez ingoratuta dauden euskaldun milaka euskaldun horiei espazio bat erabilera indartzeko eta komunitatearen parte sentitzeko eta zentzu horretan izan daiteke komunikabide, tokiko komunikabide horiek izan daitezke euskaldun komunitatearen traslazio bat edo nolabait esatearen, ez? Hori geografian aldetik, edukietan, tesian, elkarrizketak egiten dituenean, basagoan pertzepzio oso osatu bat nik monokultiboa deitzen dudana da. Egia da, dagoela irrati nazional bat, dago unkari nazional bat, dago karra. Eta edabide, referentziala dana eta nazio maila bakarra, ez? Plataforma bakoitzeko eta hori gainditzea oso garrantzitsua da. Niri gustatzen ez bazaite dagoen egunkaria eta dagoen irratia leku askotan tokikoa ez badago, ez daukat euskaraz jasotzeko. Hor edukien aldetik oso garrantzitsua izango da, Gustarra lehen esan duanen arabera, gai serioak jorratzea, gai sakonak jorratzea, baina ludikotasunari ere garrantzia ematea. Azkenean, erabiltzaile mota oso desberdinak daudelako, badagoelako erabiltzaile tipo bat
oso militantea dena, euskarazko komunikabideak erabiltzen dituenak, euskarazkoak direlako proiektu hori babesteko, eta ez hori bakarrik, noski, eskatzen diona kalitate bat proiektu horri, inorrek ez du militantzia hutsez kontsumitzen, baina uste dute ulergarria dela esan nahi duana ez, eta baina gero badago beste kontsumo bat, hedonistagoa dena, esaten duena, niri erabilgarritasun bat ematen didan heinean kontsumitu ditut euskarazkoak. Euskalduna naiz, euskara dakidan heinean, baina igual, identitate aldetik euskaraekin enbesteko harremana ez daukan jendeak, baina txertatuta ez daukan jende batentzako, gustuko edukiak ematea oso garrantzitsua izango da. Horretan, zabaldu behar da aukera. Euskagu bizkaia zirikatzea arren puntu bat edaino, eta serio izan da, baina serio izan da aldi berean, uste dute badaudela inguruko hizkuntzetan oso potenteak diren espazioak hemen beteta ez daudela. Eta nik uste dut adibidez, estrategikoa litzatekela kirol ikasera euskaraz izatea. Eta posible den edo posible ez den, oso gertu dago adibide bat, eta igual ez da alderatzeko modukoa esango idazua. Katalunia bai, betiko, beti ekartzen karriko zera adibide. Berbera, 8 milioi iztun, edo 9 milioi eta kirol kaseta bat daukate. Igual ez da egiten duten moduan egunero paperean argitaratu eta baina posible dela hizkuntza gutxitu baten olako edukiak egitea posible dela adibidea badaukagu. Eta txutxukuak ezkariena ez da posible, baina ez nahi ni esan moduan dena eskarazi. Oso barregarria eta oso iradokitzei ikusitzeidan ia sustute goizalde lan da oso korren inguruan berrian egindako zutabe bat ekartzen, ez dugun irudikatzen gure burua horako edukietan eta nola nik egin nahi izan duen irakurketa bintzan dela pixate hori egin da gure buruan mugatzen dugun euskaldunak ez betiko gaiei eta betiko seriotasunari Gero, lehen aipatu guna egildotik, hemen ekarri dute, Imanaren Zabalek esan dako gauza bat oso potentea egin zitzaiena da aldaketa guzti horietan, kontutan hartu behar da Euskara ez dela, Euskaldunen ez dela trinkoa hizkuntza komunitate bat, trinkoa izan zuten, geografikoki ez da trinkoa eta beraz kulturalki ez da trinkoa. Hizkuntza gutxitu trinko bat da flamenkoa ez, flandriera, frantsesarekin oso mugarriak dituenak eta iztunak oso kontzentratua dituenak. Euskararena litzateke tarteko trinkotasun bat, esparru batzuetan oso trinkoa da, baina gero dispersio handia ere badu eta eskualde batzuetan oso ahul dago. Hirugarren maila litzateke gaelikoa, Irlandako gaelikoan, gune trinkoak oso txikiak diren eta bata besteak handik urruti eta hala ere Euskararen kasuan jakin beharko da tokian tokiko errealitatera egokitutako irudikapen noiek islatzen eta bilatzen tokian tokiko hiztunen arteko multiplo komun txikiena, edabide edo proiektu berri bat irudikatzeko horretarako oso garrantzitsua litzateke, uste dut, Espanagoa eta Txabi komunitatuen arabera Mikel Izarrek aurrezen nolako zerbait aipatu duela nola euskalgintzan eta euskarazko edabietan ere askotan gertatzen da herri ekimeneko komunikabidea batzutan gizartean irudia daukatela abertzaletasunaren familia bateko adierazpena izatearena eta hedabide publikoak abertzaletasunaren beste familia. Hori gainditzea oso garrantzitsua izango litzateke
erdigunetik periferiara, hizkuntza komunitatearen erdigunetik periferiara zabaltzeko eta profil diferentetara heldu ahal izateko, ez? Azken finean periferia horretan euskarazko hedabidek hizkunari ematen diotena da ingura linguistiko bat, askotan. Hori tesian egiten duen elkarrizketetan gogoratzen dut, adibidez, eta ez da adibide bakarra, baina Deikasteluko mutil bat, ez? Lizarraldeko mutil bat, Leitzara lanera juntzana urte batzutan, baina gero herrira bueltan eta gara esaten. Nik euskera erabilut Leitzan bi urtez, baina orain herrira hitzu dinez, eta ikusten ari naz euskera batzen egin zela, ez da, lako kerarik egitzeiteko, eta zentzu horretan, gunero sartzen naiz berriaren webgunera, eta bintzat sentitzen dut komunitate horren parten ez zela, euskaldun sentitzen naiz, irakurtzen ari naizelako, eta ingura linguistiko hori, misterik ez bada, oso garrantzitsua da. Kasu honetan, berri hori, adibide honek balio dugu irudikatzeko, erdaldunen itxaso baten igerian ari den, erdaldunen itxaso baten dagoen uarte euskaldun txiki guzti horien irudia edo, ez? Eta uste dut, askotan adibidez, gertatzen zegula gazte erratiarekin nola lortzen duen periferia horietara heltzea, eta nola den askotan euskaldun asko euskararekin daukaten kontaktu bakarra, gustoko eduki horiek eskaintzen dizkiolako, entretenimendurako irrati bat dalako, eta bestelako pretensiorik gabe entzuten dutelako, eta nola batzutan jarrera bat desprestikatzeko edo sorbaldaren gainetik begiratzeko, hau serioa izango ez balitz bezala, hau euskaldunen zerbait izango ez balitz bezala, eta nik uste dute kontuan hartu beharko genukela lehen esan duena, nasune geografikoak gero eta zailagoak izango dira mantentzea, oso garrantzitsua izango litzateko da mantentzea, estrategikoa da mantentzea, baina ikusi dugu zer gertatzen da herri askotan urbanismoa zelako eragina daukan, eta zein erreza den herri batean euskaren erabilerak eragitea, 6 bloke berri egiten dituztelako esaterako, ez? Eta horretarako, igarotzeko, ez dakit, hizkuntzen arteko borroka horretan, paradigma territorial horretik, gehiago herrien gerra batera, non arnasune soziofuntzionalak garrantzitsuagoak izango diren arnasune territorial horiek baino, non sortuko beharko ditugun esparru txikiak gure herri eta hirietan euskara hegemonikoa izan dadin, hor pixkat herrien gerra hori abian jarri beharko da, eta pixkat Che Guevarak zioena zera Vietnameko gerrarekin, ez? Yankiei egin behar zitzaila 2.000 Vietnam, uste dut. Metafora belikoak ez ezki asko gustatzen, ez? Baina uste dut oso ondo irudikatzen duela esan nahi duena, ez? 2.000 edo 1.000 gaztea egin behar dizkigula, 1.000 zulo egin behar dizkigula edabideetan gaztelaniari, ez? Eta arlo horretan eraginkorrak izan daitezkeen artefaktoak tramankuduak izatea oso potente izango da. Hor baina badago kontu bat oso kontuan hartzekoa, ez? Edabidetatik hizkuntza bizi berritzeko ekarpena egin izateko, edabideek erabiltzen euskarari erreparatu behar diogu ala behar, ez? Izan ere, askotan kodea baino, kodearen bitartez plazaratzen den mezuak eragiten du kodearekiko pertsepzioan, ez? Ez da euskara, eta euskararen bitartez zer esaten den, edo zenolako mezuak plazaratzen diren, ez da? Eta hor, disonantzia batzuk daude kalearen eta edabideren artean gaur egun. Komunitate aldatzen ari da, motivazioak aldatzen ari dira, hor adibidez, Jon Sarasok planteatzen zuen, etorkizunean motivazio nagusiak euskarekiko bi izan duzela. Batetik pragmatikoa, eta beste bat, balio erantziari lotutakoa. Balio erantziari lotutakoak esan nahiko
Euskarak mundu berri bat eskaintzen diola hiztun horri, mundu berri bat, non beste adierazpide kulturalak izango dituen eskura, eta bestelako edozelako referentziak, ezta? Eta, nik uste dut oso garrantzitsua da mundu berri, ate berri hori irekitzea, ez hori nabarmendu behar dugula, baina enfatizatu behar dugu hori bakarrik, edo horren gainetik enfatizatu behar dugu hiztunari euskarak mundu normal bat eskaini behar diola. Normala, estana diferentea bai, baina esan egite zure bizitza normaltasunez bizitzeko aukera ematen dizuna, eta ez duzuna eramango postit bat bekokian, eta euskara da, beste dozein hizkuntza bezala, bizitzatik normal juteko balio dizun tresna bat, ezta? Oso importantea izango da hurrengo belaunaldiei, sinistagaztea, erdaraz euki ditzaketen bizipen guztiak euskaraz ere izan ditzaketen, ez? Horretan nik aipatzen dut pixkat, edo esaten dut, euskara banalizatu behar dugu, eskugula, burua serio hartu behar, baina irrifar bat ere euki beharko genukela batzuetan, eta bueno, ez dut nik esango du Lore Agirrek honen inguruko zerbait bideoa garratzen da. A ber, ez dago audiorik? Ez da. Ja? Bai, bueno, kontatuko dut bestela nik Loreak esaten zuen. Zepenaz oso da bideo. Berak esaten zuen bere semeak esan zuela ama eta espainola zen bat dira. Eta euskaldunak zen bat X, ez? Eta ni espainola izango naiz bai, eta esaten zuela baina zu ezin duzu beste zer esan, zu euskaldun jaitzera eta listo. Gainera, euskera dala Europako hizkuntzari zaharrena. Hala biratu ziola zen. Zaharrena? Orain bai ustu dala, euskaldun izan nahi, ez? Claro, aurreko belaunaldiekin balio izan duten diskurtso horiek, euskalduntasun penitentearena, sakrifizioarena, izango zara komunitate oso zar, oso berezi, oso... Gazteek ez dut esan nahi, gazteek generalizatzeak beti ditu arriskoak ez baina. Gaur egungo gazteen artean beste motivazio batzuek aurreko belaunaldietan baino pisu handiagoa daukatela. Eta haiei ulertaraztea euskaraz ligatu daitekela, euskaraz barra egin dezakezula, txantxak egin ditzakezula eta aspektu ludiko horiekara ditzakezula, hori funtseskoa izango dela, ez? Orain beste adibide real bat jarriko izuet, ez? Zer dititxo inbarko gune Loreak iztize... Bale, hau kasu erreal bat da, ezta? Hau da, 15 urteko ikasle bat, Euskal Herriko Institutu batekoa, ez bereziki erdalduna den herri batekoa, esan dugu hirugarren esonalde soziolinguistikokoa, Euskaldunen 50%-etik gorako herri batean. Zein da egoera? Irakasleak esaten dio egin behar duela redakzio bat, idazlan bat, esanez zer egin daitekeen hobetzeko euskararen erabilera gora egiteko institutuan, ez? Eta bitu, zer esaten duen, ez dut osorik irakurriko, baina nabarmendutako zatiak baino ez, ez? Irakasleak agindu zidan, euskera zaharra, literatura zaharra, gaiak aspergarriak, euskeraz benetan ikasteko balio iztigutenak, ez du literatura zer gramatika zitzaiten kalean, eta zer nahiko genuke euskara, zer da garrantzitsua, nik euskara erabiltzeko zer beharko nuke. Uralak, pelikulak, antzerkiak, kontzertuak, interesatzen zaizkigun gauzak esaten du, ez? Euskararen arloarekin hau honek minen,
gauza aspergarriak batzen dira. Eta adibidez gaztelaniarekin gauza interesgarriagoak dute lotura. Hola, ni atzi zuen bere erratiborik nire erratiboen erantzule egiten naz, beste erratiboena ez. Orduan berak bukaeran esaten du, gauza interesgarri eta divertigarriak egiteko garaia dela, euskara espadu erabiltzen ez du ezertarako balio. Uste du gauza gutxi daudela hitzeko, ez? Eta zuzen ere, asteak idatzitakoa intelektualizatzen hastea, berak eskatzen duenaren kontrako norabidean jatea izango litzateke, baina itzaldi honen testu ingurua unibertsiadea da, eta uste dut lau zertzela emateak merezi duela, ez? Eta lehen esan duan moduan, uste dut, belaunaldi honetan, euskaren inguruko diskurtso penitenteak, gauza komun baten alde alegin du eta sakrifikatu behar garela dioen horrek, sentitzen dut, baina ez duela funtzionatu, ez? Aspergarri hitza birritan agertu da euskararekin lotuta. Eta interesgarri gaztelaniarekin lotuta behin paragrafoko testu baten. Nahikoa min badela, ezta? Hor, uste dut, orain, berri hori, Xabier Amuntza daukagola gauza oso totxoak esaten, baina ezingo kontua agian buruan izan duzu ez, berandu baino lehenago emititu zen. Gutxi gora bera, ez? Eta berak esaten zuen, nola ondala 30 urte izala lexiko oso barbizalearen alde eta nola berak jartzen zuen eraginkor eta efektibidade eta ez nola baukagune hor ondare lexiko bat edo kutsa hitzez betetako kutsa bat erdaraka gisa hartu duguna ezin dugu pentsatu gure inguruan dabiltzan hizkuntza guztietan erabiltzen diren hitz horiek erdaraka diren erabiltzen dira gaztelaniaz, erabiltzen dira frantsesez, erabiltzen dira portugesez eta sortzen badu lexiko eta terminologia berri bat ondare lexiko batetik gero eta euskaldun gehiagoentzako arrotza izango dena arazoak izango ditugu eta Amuriza batek esaten zuen ondare lexiko komun hori duintasunez eta ondo txertatzeko garaia badela. Hor, edabideen papera oso interesgarria da, alde batetik indaren estandarizatzaile bat dira, hitz berriak publiko orokorraren artean zabaltzeko tresna garrantzitsuenetakoak dira, baina handi berean gaur egun terminologia sortzen den abiadan ezin dugu itxoin euskaltzaindiak bat hartu arte. Ezin dugu itxoin. Orduan zer gertatzen da, adibidez egin komentatzen zuten niga metaforio, ez bi ikerlarik esaten zuten hemen. Erabaki ofizial bat hartzen denerako lau hitz ofizioso bat dauzkagu eta klaro, publikoaren artean zabalduta daudena. Orduan, erabaki bat hartzen denerako X kontzeptua esateko zein erabili behar dugun, pasadira zenbat hilabete, ez? Uste dut alde horretatik berriak eta berriaren estilo liburuak lortu dela vanguardia izatea eta euskaltzaindia pixkat pasadala horri onarpena ematen dion erakunde izatera eta bestela pasako da behar, adibidez, prima de riesgo, nola esaten da, erabakia hartu behar dagoen batetik bestera, kontzeptu hori sekula ez dalako agertu eta arriskuzari egitu. Iruditu zitzaidan oso irtenbide duina, polita eta propioa. Holako gauzak irudikatzeko, Aksoi eta Robinsek egin zuten ikerketa bat oso interesgarria. Hauek ikertu zuten, Turkiatik Londresera jundako etorkinek nola irudikatzen zuten dutasuna eta edabideek nola operatzen zuten testuinguru horretan. Orduan esaten zuten, bigarren belaunaldiko, Turkiar jatorriko lehenengo belaunaldiko ingeles horientzako
nola gurasoek irudikatutako Turkia hori desmitifikatzeko sekulako tresna zen telebista. Eta nola Turkiatik joandako horiek esaten zuten telebistan, Turkiako telebistan agertzen den Turkia hori ez da Turkia. Zuretzako Turkia dana da, 70ko hamarkadako Turkia, zuk alde zenuen zegoen Turkia hori ez orduan, batzutan, ez dakit euskaldunasunari buruz hitz egiten dugunean, ezote bere garenari, batzutan bari fosildutako irudi batez ez, ez garenari irudi fosildu batez ez, eta identitateetan gauza bera gertatzen da horretik, abestitan Arantzazu fit Gabriel Aresti aipatzen dut hor, nola Arantzazutik ateratako euskalduntasunaren irudi hori borondatearen indarran eta egin beharran eta militantzian eta oinarritutakoa uste dute hori gainditu behar dela eta garai berrietara nola egokitu behar garen eta Gabriel Aresti aipatzen dut hor kameoa Gabriel Arestik egiten duela Gabriel Arestik poema baten esaten zuen aurreko euskal poeta guztiei eskerrak ematen zizkiela nola aipatzen zituen Arana Lizardi eta historiak ez dugu garatzen egia eskerrak ematen dizkizuet eta bain eskerrak eman ustean hilko zaituzte aurrera jarraitzen igual garaia 78ko egindako lan guztia eskertzeko eta aurrera segitzeko, ez beste zimendu berri batzuekin edo zimenduak gai jarri zituzten ez, baina zutabetatik gora bestelako perspektiba berriak eraikitzen eta badazpada esaten ari naizen honi zilegitasun apur bat emateko, ez? 78ko horietako bat ekarri dut esaten, gutxi gora bera nik aipatzen duena musikaren esparruan, ez? Zerbait, apurtzaia bat dela beste ez dokamairu bat, beste birjaiotza kultural berri bat behar da, paradigma berriekin eta uste dute gazte irudimentsu eta irudimentsu ez kreatibo eta horiek egiteko iraultza txiki berri hori egiteko ez da. Hori lortzeko gaina oso garrantzitsua da, oso joko zelai funtsezkoa da presentzia publikoarena. Kontuan hartu behar dugu edabide gune publikoetan, espazio publikoan daukaten presentziak ematen diela ikusgaitasun bat, bizibilidade bat, eta bizibilidade horren bitartez zigitasun soziala eskuratzen da. Zentraltasun eta arguntasunaren ideia hori ez, da normala, baina normala bizaintzutan normala araua dena, edo askotan ikusten dena, eta normala onartuta dagoena, ez? Orduan, barraren gainean beti ikusten dugun egunkari hor, atalak antolatuta baitu modu baten, eta hasierako marra gorria bada, eta ez urdina, gero, berri hartzen duenean norbaitek, esan dezake, txartu antolatuta dago, eta tipografia, horrek sortzen du normaltasunaren ideia bat, eta betidaniko kontaktu horrek eragindako identifikazioa da, nik betidanik ikusi izan dudan egunkaria, betidanik ikusi izan etxean edo kalean, ikusi izan dudan telebista, irrati, egunkari horrek, tipografiaren aldetik inkluso, eta zer esanik ez, edukiari buruz ez horretan edazatuko zen, luzerako, baina horrek sortzen du arguntasunaren ideia bat. Eta hor euskarazkoek bau, joko zelai eta duda zelai oso garrantzitsua ez. Gainera ez da bakarrik guk zer hautatzen dugun. Guk egin dezakegu autu bat euskarazko komunikazioaren alde edo ideologia horrezteko komunikabideen alde, baina guk zer kontsumitzen dugun, baina horrek guk zer
zer kontsumitzen dituen, gero eta gehiago. Hedabideak non nahi dute, non nahitasun hori badago, ubikitate hori, eta bueno, oso garrantzitsua da, joko zelai horretan etxeko lanak egitea. Bestalde, zentraltasun hori apurtzeko, zentraltasun hori lortzeko, zentraltasunaren ideia hori apurtzeko, lortu beharko litzateke eta hiztun komunitatearen periferia horietara heltzeko abertzaletasunaren eta euskarazko hedabideen arteko lotura automatiko hori ematen dena bai nik bintzat tesian egin elkarrizketetan naturaltzat eta automatikotzat ematen dena ezaugarri guztietako euskaldunen artean hori apurtzea ezinbestekoa da. Horrek egiten duena dalako erdigune simbolikoaren desplazamendua eta euskara menpean jarri. Zergatik, ematen dalako analogia bat aldebikoa da, ez? Esaten da, euskarazko hedabide guztiak abertzaleak dira, baina baita ere esaten da abertzaleak diren hedabideak euskararekin lotuta dute. Orduan, menpeko elementua hizkuntza zalantzizpirik gabe. Nik euskarazko hedabidei buruz galdetzen dienean, sakoneko elkarrizketa horietan batzuetan erantzuten zidaten hedabide elebidunei buruz, baina batzutan erdera hutsean aritzen diren hedabide abertzalei buruz. Hildo editorial abertzale samarra, abertzale pertsibitua daukaten hedabidei buruz. Horrekin kontu handia eduki behar dut berrioaren normaltasunaren eta zentraltasunaren idea hori konkistatu behar, ezta. Gero dago kontsumoaren arlo soziala. Kontsumoa gero eta gutxiago murrizten da arlo sozialera. Eta hor telebista edo zera klasikoan, paradigma klasikoan, telebista zan apora bat, gauean familia osoak bizikide guztiek ikusten zutena, hori gero eta gutxiago gertatzen da. Gertatzen da, uste duguna eta unibertsitate giro hiperaurrera gertan uste duguna baino gehiago gertatzen da, ez? Dana ez da Twitterretik streaming bat ikusten ari dan, hori gertatzen da, baina ustut oraindik ez dela majoritarioa. Baina hori apurtzen ari bada ere, sozializazio molde berri horietan ere, nagusi edo mainstream edo hegemonikoak diren edukiek abantaila bat daukate. Azkenean, kontsumoa ez bada bakarrik esposiziora eta ikuste hutsera mugatzen, baldin bauka gero elkarrizketa bat izateko kutsu hori, hau da material bat nik kontsumitzen dudan eta gero biharamunean edo momentuan bertan sofan irekin eserita daudenekin komentatzeko, edo bihar Twitterren komentatzeko, edo momentuan bertan, edo kafean edo dena delakoa, ez? Beraz hor kotuz dugu eta justuta hartze horok ez, hizkuntza bat ez da duko horrekin, hedabideen kasuan bintzat, argiki oker zegoen. Erdarazko hedabideak nagusitzearen errua ez da euskaldunena, erdaldunena baizik, gizarte, harreman sare batean erdaldun bat nahikoa da, euskarazko edukia komentatu behar ez izateko eta hortaz, hor, abantaila akumulatibo bat etengabe elikatzen da, ezta? Bueno, hor dago majota interesgarri bat, askotan entzun diot Twitterretik ezagutzen duzu gehiago Twitterren txarren intilori ez. Eta berak esaten du, testuinguru horretan zer egin behar dugu ETB-rekin, ez? Kontutan hartu behar dugu, kontsumo maila, gure tresna potentearen kontsumo maila oso basua dela, ez? Eta ausardiak
horrek ausardirako tartea ematen diola ETB-ri, baina hori baino gehiago ausartzeko beste erremediorik ez daukala, ezta? Eta horretan uste dut ETB-ek iniziatiba berreskuratu behar duela. Ez dakit, 80ko hamarkadan edo 80ko hamarkadan jaietako jendugari ikusten dut. Zuetako norbaitek gogoratzen duzu eta Lagoibola gaztelaniaz ikusi zenuten lehen handian? Gogoratzen duzu, ezta? Zezan hori? Zezan hori dozin txan gaztelaniaz ikusi zenuten lehen handian. Bueno, ETB-ek iniziatiba baldu horretan. Ikusten lehena, 6 hizkuntzatan lehenko ikusten duzun programa bat horrek eskuratzen dozietasuna, horrek eskuratzen du benetakotasuna, ez? Hasieran ETB emititzen hasten zanean, horrek esaten zuten, indioek nola hitz egingo zuten euskeraz, bai, klaro, gaztelaniaz hitz egiten zuten, ez? Indioek betianik jakin dugu. Ez, klaro, baina haiek bakeroen pelikulak gaztelaniaz ikustea, eta zeuden, beraz. Kasu honetan hori berriro lortzea oso ondo legoke. Karo, Lagoibola emititzen hasten zanean laukak ez zeuden, eta orain milak eterekin borrokatu behar du ETB batek. Bueno, baliabide eta aliantza posiblea bilatu behar ditugu. Ze zentzutan, adibidez, euskarazko bikoizketari askotan egotzi izan zaila dela lortzea registro informal sinesgarri bat, ez? Sumokuk txikituko haute esaten zuen eta ja barneratu genuen, baina ez dakit, igual zain erreza hori nola lortu ez, registro bat benetan irudikatuko duguna egoera informal horretan. Gaur egun, bikoizketa eta azpititulazioaren arteko zera horretan, azpititulazioa gero eta arguntagoa da. Gero eta gehiago ikusten ditugu telesaiak ingelesez, eta gero azpitituluak gehienetan edo ingelesez edo gaztelaniaz, baina gero eta gehiago euskeraz daude. Aukera hori baditu, aukera hori badugu, bertsio original azpititulatua ematea euskeraz eta hor iniziatiba berreskuratzea, ez? Uste duten urrats hori ematea errezagoa izango dela mundu mailako punta-puntako telesail bat euskaraz gaztelaniaz baino lehen ematea hori uste dute hor egun oso zaila izango dela, ez? Mundu mailako hedabide sistema baten bizi garelako, mundu mailako sistema bat arriskua badena lehiatu behar dutelako lehen esan duen moduan askoz eragile askorekin, baina aldi berean aukera bat dena. Zergatik, lehen adibidez telesaiak ekoizten ziren publiko guztiantzako, familia guztiantzako, ezta? Ez da ze telesail esan, txikiak eginean, asko telebizten, farmazia guardeta, ez dakit hori izan, familia guztiak ikusteko moduko bat. Gaur egun, benetan punteroak diren telesaiak, Game of Thrones, besteak ez dira familia guztiak entzako, dira segmentu jakin batentzako egindako telesaiak eta lere arrakasta badute. Euskarazkoetan lortzen badu segmentu baten penetrazio oso handia daukaten produktuak egitean ikuste dut ikusita ETB batek gaur egun ze audientzia maila daukan asko irabaziko lukeela. Datuak kualitatiboki pentsa ezin alitzateke zelako aurrera bidea lortuko luke, baita kuantitatiboki ere. Audientzia maila oso baxua delako eta horretan hausartzeko momentua da, baina audientzia oso baxua da, baina benetan sinisten dugu, alegia, iturrietan sinisten dugu, nondik jasotzen dugu ETB baten xare datu horiek, nondik jasotzen ditugu, ez? Zeintzuk dira neurketak. Uste dugu, eta honetan Xabi Zarbertoniekin bat etorriko dira, termometro berriak, egokiak eta homologatuak behar ditugula, ez? ETB baten xare aparak ditugu, baina adibidez, euskagun neurketak azkenengoa, euskarazko edabideak izenekoa, HPS-ek horretzen 2015 indakoak, 28 edabidetik, 24 erabiltzaileen 50%-tik gora dute euskaldutza.
Eta salbuespenak oso esanguratsuak dira, nik dauzkat apuntatuta, eta aurkitzen baditut, uste dut baziela gaztea, esan duan moduan, oso eduki gainontzekoekin, euskarazko gainontzekoekin alderatuta, oso eduki diferentak ematen dituen irrati bat. Euskal Herria irratia eta iruka, lehenengo eta bigarren zonalde soziolinguistikoetan kokatuta dauden proiektuak, eta laugarrena ETV, umeentzako kate bat, eta ziurazki, etorkizuneko bataz besteko euskaldunaren profila irudikatzeko aukera emango duguna. Beraz, zendutik periferiara edatze horretan badugu zer egina, baina berriz ere neurketa honek baditu bere ajeak eta bere arazoak, ez? Hemen Martxelo Otamendik planteatzen zuen, ondara markada bat, gaztelaniaren ikuspegitik egin da zeudela, hor egun moneta balioa daukaten neurketa horiek, ez? Aintzat hartzen diren neurketa horiek, menego Euskal Herriaren kasuaz eragina batez ere, eta horrek euskarazko komunikabideak marketzen dituela. Hemen esaten du ez dela etxeen fidagarritasunaz hitz egiteko, markada bat igabe da, eta etxe ez dakit, baina neurketez hitz egitera noa, ez? Uste dut, iturrien sistematizazio falta badala herrialdearen banaketa politiko-administratiboaren isla, eta arazo bat daukagula. Horrekin hor, Josu Martinezek esaten zuen, Josu Martinezek aurkitu zuen euskarazko lehen pelikula, ez? Soinurik gabe aurkitu zuen, Pariseko ganbara baten, eta herri galdeketa bat eginez lortu zuen, ez? Pista lortuta, oso antzinako estiloko ikerketa baten bitartez. Eta gero, pelikula lortu zuen, baina ez zeukan ahotsik. Eta gero, ahotsa lortu zuen, baina frantsesez jarrita zegoen. Eta gero lortu zuen gidoiaren, baina bakarrik lehenengo eta azken horria, ez? Berak orduan planteatzen zuen, euskal kultura dela kultura ornogabe bat, ez dagoela artxibo bat, ez dago sistematizazio bat, eta kulturak behar duela gordailu unifikatu bat. Uste dute, neurketa propioen beharra hildo horretatik goala, ez? Eta neurketa propio eta autozentratu horietan, nire proposamena zen, honetan Txabirekin eta Albertorekin ere bueltak eman ez diogu. Uste dute, tesia nola ondorioztatu nuen eta gero jorratzen joan garen ideia izan da, lehenik eta behin Euskal Herri osorako neurketa izan beharko lukeela, zarantza izpirik gabe, esan gabe doa. Herrialdearen demografiara egokituta egon beharko litzateke, Euskal Herriak ez daukan milioi bateko hiririk eta tamaina ertaineko herri asko dauzka, aldagai horiek oso kontuan hartzekoak dira datuen xeheketa egiterakoan eta irakurketak egiterakoan gure demografiatik pentsatutako, gure eskala demografikotik pentsatutako neurketak beharko lirateke. Irizpide soziolinguistikoak txertatuta dauzkatenak izan ere. Beharko genuke jakin, kontsumitzaile horiek euskararekin ze harreman duten, ze nahi ematen dioten euskarari eta horren arabera zen horako autuak egiten dituzten, ezta? Euskarazko komunikazio esparruaren ezaugarriak aintzat hartuko dituztenak. Euskarazko edabidetatik erdiak baino gehiago dira edabide txikiak, herri eskualden behiako edabideak, eta horiek inolako audientzia luketetan ez dira peri. Ustegu, euskarazko kontsumori kalte egiten diola horrek, kalte egiten dio, ez duelako edabide horiek ez direlako inoen pertzen. Bizibilizazio hori galtzen da, eta kontsumaren parte garrantzitsu bat galtzen da. Orduan, euskarazko komunikabide guztiak aintzat hartu beharko lirateke, eta hori egin nahikoa genu neurketa bakarrik kuantitatibo bat neurtu nahikoa genu zenbakiak zintzu diren kopuruak, baina uste dugu errealitate mediatikoa guztiz eraldatu dela, bigarren pantailen erabilera hor badagoela eta oso garrantzitsua dela aztertzea, arakatzea zeintzuk diren erabiltzaileek horri ematen dizkieten esannahiak, zergatik eta nola erabiltzen duten eta
horregatik, dimentsio kualitatibo hori eta euskarazko edabideen balio kualitatibo hori baita ere. Euskararen bizi berritzeari egiten dion ekarpen guzti hori eta interakzio digital horiek ere barne bildu beharko liratekeela eta metodologia kualitatiboa hor aplikatu beharko genitzakela. Eta hori da pixkat nire ondorio nagusia. Beraz, eskerrak ematen dizkizuet pixkat gustatu nezela uste dudalako, pixkat asko. Eta ni eskerrak zutegatik. Nik zalantzan eukan, eta zeren nahiek argitu didate. Uste dut nire perspektiba neko osagarri eskainiko dizkidutela eta gorkak eta nik zalantzan eskaine gonbidatu lehenengo, eta azkenan nahiek proposatu dira lehenengo gorkak eta gero Albertok beraz Alberto zuretzat hitza. Eta uste dut nire kalterako izan dira hola batetik bion artean genuen handia benezko ospeita konsumitu dela berak. Gerotik dugu. Eta gero, esateko bizkan gauza asko, asan dira konuzki gorkak. Harreman handia izan dugu azken hilabeteetan, profesionalki eta seguramente errepikatuko dugu, saiako ez beste modu bat esaten, osagarri izateko nik gehiago bera tesenatik berri du, teorikoa eta badu oso fresko, eta asko eta zegoen agatik, badu salazioen errepikatu dut, euskatu ez, nire esperientzia praktikotik hitz egiten. Ekimen elkartea da, euskaren elkartea da, eskakileago sortu zela, eta oso saiatzen ari gara, euskararen hemen planteatzen dien galdei erantzuten dugu, ezta? Ze funtzio betetzen dute adibidek komunitate garre txikioetan, euskaraz bizi nahi du txikioetan, garri honen gaitan dagoen garre txikiago batean, eta lortzen duten, lortzen, nola lortu dut duteken paperoki gainko dago betetzen. Honi abiatuko naiz, gorkak bere itzari honetan gabera duen ideia horretz, edabideak izan daitezken euskarantzikoak gaberak, edabideak lagundu izaketen euskaraz bizi duten jende horri. Zer egia da, arnazuneak eta asko ipatzen da, baina egia da espazioak eta banatuagoa, sakabanatua eta artekatuagoa ez da, ez da soziolinguistik esaten dute, eta euskaldun espazio gutxiago dago, herrerak eta gehiago, eta elebidun gehiago daude, eta hori berez ikasi dugu ez, ona dela ez, elebitasuna izan da, herri guztiak izan dira beti elebitunak, oso herri gutxik izan dira elebakar. Hain bat arazoetik, behar delako beste hizkuntza bat, askotan zure bugatik anuntzizioako daudenekin komunikatzeko, zure inguruan bizik beste hizkuntza batekin komunikatzeko. Oso herri gutxi izan dira elebakar bere historia oso ez da. Beraz, elebitasuna hor dago egon da eta horrekin bizi behar dugu eta hona da. Baina, egia da ere elebitasuna gaztara, ez duk esango kontradizioa, bai arazoak eta ondo identifikatu behar dira. Normalen elebitasuna nagusia alde jokatzen du. Elebitasun egoeraetan oso gutxi dago oreka perfektua bi hizkuntzen artean, eta bat nagusiagoa, indartsuagoa eta desoreka hori etengabe bultzatzen duena eta eragiten duena. Eta orduan,
azken barean pentsatzen zein den erebitasun egoera perfektua, seguramente, adibide gutxi dugu zizkigu, zuzela bat, zagutek, erebitasun rekatu idea perfecto, norrelaten artifizial bat, bestela, ari gara hitz egiten, elkarrekin gauza batzuk konpartitzen dituzten hiztun komunitate bakarraz. Belgika berez da. Flandria eta Valonia ez da. Berez, komunitate bakarra bera, praktikoki. Orduan, elebitasunarena, dute problema batzuk planteatzen dizkigu hizkuntza hortan, hizkuntza bati oreka pixkat eman nahi diogunean, ez da. Talde horretik, importantea dela, eritasun likidoa aipatu dute bena, puntatu dute hain asko ditzen da, eritasun likidoa eta boto likidoa zazen egiten dut. Hengoan entzun dira boto gasoso, boto gasoso, eta gauza bat, eritasun likidoaz behitzen, eritasun gasoso, horrek zesan edo lehentzen laguna, edo eritasun laguna, eritasun orekato, eritasun perfecto, eritasun amable, eritasun atsegina, guztiontzat hemen gauden hortzat bintzat, ez da komplikatu, horri esarka den hori da bat egari da, ez da. Beraz dut, gune trinko horiek, esaten gune, gune trinko horiek antzen bat, nik ideia asko gabitut, ideia batzuk soziolinguistikaren ez nahi soziolinguistika. Ikasetan naiz eta formazioz historialaria behaz intuizioaz itzen dut ideiaz eta soziolinguistikaz nik baino askoz gehiago egiten lagun asko bat. Baina lehengo dela egun batzuk egin zen soziolinguistika puztara kantora duta, jardunari eta oso digi interesgarri okazio dela bera erabilea eta ezagutza. Ez dela nahikoa ezagutza ikasi dugu, ez? Euskeraz, peto, edo ditzaten ereduan, edo ega titulekin, batetzen gazte asko, ze problema ikusten edo erabiltzeko, aldatako zergatik, bertasunagatik edo aukera falta batik, ez da? Orduan, horra ikatzen zen asko erabilera behar ez da? Jakin ez da investigazio ez da, erabile, ez dakitenek erabile. Orduan, nik uste hori importantea dela ezagutzak ez dira ezazti dukatzen, egin behar dela, eta baina uste dut erabilera ez dela bakarrik itzigitea, ez dela bakarrik erabilera da gauza gehiago, ez da? Eta adibidez, erabileak nik uste dut hor nik erreibindikatu nahi dut, hor gune trinkua, gortak esan dut, aipatu dut, gune homogeneo horiek edo territorio libre horiek gune euskeraz bizitzeko, hizkuntzan bizitzeko aukera gainean, kontuan hartuta gainera, gune fisiko horiek, gortak ikatzen bezala, gero eta gutxi hori dira. Hene uste erabile izan daitezke territorio libre horiek. Nun euskeraz bizi, komunikatu, erabili, kritikatu, mansiatu dezakegu. Zer bestela, nun, ez da? Zein dira gaur egun espazio fisikoak mapa hori ipatu, ez da? Ideia bere zen dut, gero eta irudikatzen Euskal Herria zirkulo kontzentriko, ez da? Harreman txiki askorekin, sakaban hori da. Bestela nun, ez? Beti izaten da, ez? 20.000 izan inguruko eremu bat izan daiteke, eremu bat nun zure bizitzaren parte guztiak bete ditzakezun, hortik atean, 20.000 inguru, ez da?
zein dira euskaldun, ez da, azpeitia da, ez da, ondagoan izan daiteke, ondagoan izan daiteke. Zer gehiago, ez da, baztan bat izan daiteke, baztan izan daiteke, ez da, horregon da oso berreskuratze saio oso interesgarria, ez oso bidatua, eta horregon oso interesgarria da, ez da, egon gara sekulako plangintza, udala energetika, Nafarroko gobernuarekin, ez beste. Horregon da, gazteen artean egon darako kontzientzia hartze bat, harako indikazio bat. Euskara balio digu, bastantarrak izaten, eta esakatuekin zitu, eta hor, badako alako buelta bat gazten ere zabala. Lurraldez eta bai, bizitasun oso 2000 lagun gutxi ez dira, badu ere, zer gehiago, Urrola Kosta hartu ezakeko lehitza bat, gainera daude, ez dago kultura, aparta dut daude, ez dago kontinuin bat, ez da. Dudan, arnazgunearen ideia hori, erabiletan ikusten dut, ez da. Hor, espazio batzuk bizitzeko baliagarri izan dituzkena. Guk ekimenen Euskal Herria elkartean egin dugu ariketa oso interesgarri bat, Bi 2015 zean egin dugu diagnosi ariketa bat, ikusteko nolakoa den bere sektorez. HPS-ekin eta mahai baten bueltan eta bilera asko egin da. Eta hor, lehen kezka edo lehen nafana izan zen erabakitzea benetan zinden euskarazko edabideen publiko dut zen. Zenbat jendeen gara egitzen dut zein diren gure hartzaile, bai? Oso galean, Legroso. Bueno, baina interesgarri, Legroso denez interesgarri, egin genuen, eta, iritsi ginen, ondoren istatzea, ez gu, ikerketa asko esan dutelako, 16 urtetik gorako euskaldun daia euskalduna 7.000 inguru direla. Esan daitezke, euskarazko edabideen publiko potentziala, horien gara egitxe dituzte. Horiek dira, gaitasun minimoa dakatenak, ulertzeko zerbait, entzuteko irrati programa bat, irakurtzeko zerbait, ez dena noski. Hori da tope bat izan dut. Hortik, pixka baita ere adostu genuen, irakurleen aldetik, ez da astu behar, euskazko edabideen batez ere idatzi dira, ez bakarrik. Baina gure hizkuntza honetan idatziari garrantzia hori ematzen du, euskazko edabidea sortzeko momentuan idatzizkoak izan dira batez ere. Eta, ari naiz herri ekimenek edabidea, ez arlotu dira. Eta hor, aitortzen dutenak, gaitasun minimoa dakatenak irakurtzeko da, gai direnak eta moldatu daitezkenak irakurtzen da, 928 buruz. Horietatik, ohitura irakurtzeko ez bakarrik gaitasuna ez da, irakurtzeko gustatzen zaiena eta 200.000 inguru. Beraz, ari gara, horiek pixkatzen gara bezala. Eta lehen gaunean, hor, balorazio batzuk dira hor, ezta? Zer da dira horiek, nun daude, gustatzen zaie zer konsumitzen dute, galdera batzuk bai. Baina, lehen gaunean, Nafarroko plan estrategikoa zira Nafarroan egiten, historia lehen aldiz egin da Nafarroan Euskararen plan estrategikoa, hasi da egiten, batek esan zuen, azkena 500 urtetan. Beste eguntzen joan, ez? Nafarroko gobernu existitzen denetik, entzien izango ezten 20-30 urtetan, aurreneko aldiz, gobernua jarri da, esaten, bazen guztura zen den Nafarroko egoera eta moduntza jokan, ez da? Bilera egin dira, eta bota zuten zenbakira terrible, benetan terrible izan zen. Eta gaina, galdetu nire zuen, datu unika da zuen. Inkesta soziolinguistikoa da zuen. Eta bat, Nafarroan eguneko 5 Nafar guztiak eguneko 5 dira erabilera trinkoa. Erabilera trinkoa zer da, erabilera trinkoa da.
euskara erabiltzen dutela erdara beste edo gehiago. Ez bakarrik gehiago, edo egunero, edo eguneko lan, eta barrez beste. Erderaz beste edo gehiago. Eguneko 5,5. Gau, fan nintzen gero, gatu nintzen, tan txokau eta datuarekin. Fan nintzen, Euskal Herriko data zein den, Euskal Herriko data, eta eguneko 16. Ez da ere ikargarria. Euskal Herriko biztanleen eguneko 16 bizi da euskaraz. Ez da bizi euskaratik, ez da bizi euskararekin, ez du lan egiten euskaraz, ez bizi da euskaraz. Hitz egiten du, konsumitzen du, bere inguruan, euskarak bizi ditu, ez euskara ezker bizi direnak, ez euskararekin bizi direnak, dira euskaraz bizi direnak, euskarak bizi direnak. Eguneko 5,5. Horietatik erdia da, datua oso zaudetxo. Eguneko 5,5 hori, maseiko gauzkoa. Atorren, 4 urte barru, eguneko 5,5 baldin bada, ez, baldin bada eguneko 4, eguneko 16 izan behar, eguneko 4 baldin bada, ze tokizuna daka guztiak, ez da. Ze euskeraz bizi den jendeak joaten baldin bada txikitzen, normal garria da, agenek, ez da? Datua horra zuen, agenek da. Eta hori guztut, benetan, ez zailo bakarriko hori bilatu, baina hori behiatu ez zailo oso arreta horiz. Ze, gero ipatzen denean, zabaldu behar dela, beste espazio batzuk aurkitu behar ditugula, gazteen gana iritsi behar dugula, gune erdaldunen gana ere transmititu behar dugula, zerekin iritsiko gara, zer transmititu dugu. Transmititu uneko 5,5 horrek, uneko 16 horrek, sortu, egin, hitz egin, konsumitzen dugu. Ez zer transmititu dugu, hori da, ez da. Orduan, netzako funtsezkoa da, horrek, behintzat biztatik ez galtzea, eta ni nukleo hori erabiltan ikusten dut. Nukleo horrentzako geruza, tipularen geruzaren barneko muin horrek zerraka benetan ikasteko, konsumitzeko, transmititzeko, erabiden ez. Administrazioa daka, administrazioa gauza batzuk, toki batzuetan, irakaskuntza gauza batzuk, toki batzuetan, erabidetan egunero, arlo askotakoak, tipo diferentetakoak, kolore diferentetakoak. Orduan, gune gogor hori ez handitzea, ze premiazkoa, ez da? Edo zabaltzea, irradiatzea. Hortik bizitasuna, hor bizitasunik ez badago gutxi zabalduko dugu. Eta elikatu behar dela, mimatu behar dela, sustatu behar dela, ongarritu behar dela, eta zaindu behar dela. Nukleoa gorri nola definitu ezaken, euskaraz konsumitzen duena, euskara erabiltzen duena, euskara sustatzen duena, euskara transmititzen duena, euskara konpartitzen duena, bere zirkuloa edikatzen duena, saiatzen dena zirkulo hori zabalago izaten da, iten gabe ez, transmisioen bidez, eta nik erabideak ikusten ditut, jendea konsumitu egin da ditu, erabiltzen ditu, erabideak transmititzen dute, erabideak konpartitzen dute, elkarren berri ematen dut, eta komunitatea sortzen dut, ezta? Erabideak, Txabiren tesitik atatako esaldi bat gustatu zitzaian, bat gero beak ere aipatzen dula indikatua dela esaldi hori, esaldi politika da, komunikabidea kulturala bertan azten den teknologia. Da, definizio interesgarri bat, ezta? Kultura bertan azten den teknologia. Kultura bat dago kuligen, hazi egiten dena eta teknologia da. Haitu hiru ideia interesgarri, ezta? Kultura, hazi edo azkundea eta teknologia.
Pero komunitateen uste ez duela hemen esplikatu behar, komunikabidek eta komunitatean arteko lotura, ez da. Hitzaldiak esaten du, baina lotura tengabea da. Mikromundu bat dira, elikatzen dutenak, transmititzen dutenak, elkarren parte ematen dutenak, eta ere, egia da, konsumo aldaketarekin, behar bada galtzen ari direla, edo galdu dezaketela dakaten trinkotasun hori, eta gehiago konsumitzen da tximeleta efektu esaten da, eta pantaiatik pantaiara joan konsumitzaileak gara, gutxitan ditzen gara bere bezala, periodiko hartu eta aldizkai hartu edo telebistan jarri eta nork ez du aldatzen, nork ez du konpartitzen, nork ez du sakelekoa egiratzen, aipada eta beletak edo eta gero, ez da? Azten batean, tengabea da, eta general. Eta inkastez garen artean, gero eta gehiago gara, ere horrekin, ez da? Pantalla ez pantalla, sumitzen. Oso interesantea zen, zute txabinik entzunda edo gehin ikertetetan, zaten zuten ez da, galdetu ezkero, atzo ze irakurri zenun, atzo ze irakurri zenun, bai gero, nun irakurri zenun, eskotan ez da, esaten. Atzo ze irakurri zenun, irakurri bat, ez duzu berri, ez duzu goienan, etorri zaizu Twitterretik, entzun duzio, batek baseatetik diari zuen, errametik diari zuen. Orduan, ez daka hainbeste garrantzia ja nun baiz eta zer konsumitzen duzun, nola konpartitzen duzun. Orduan, egia eta bideak hor, ari direla galtzen referentzia eta sumarizan baten, ez da? Periodiko bat, errati bat, aldizkari bat, konpartitzea, ez da? Da, guain importantea eta tximeleta hori, ez da? Tximeleta hori guri nola doa, ez da? Eta orduan hor, berrasmatu eta berpentsatu inberda hori guztia, eta ez da, erantzunik hor aipatzen ari da, ez da? Uste ere Txabi edo Gorkaren ikerretan entzundakoa eta irakurretakoa eta azpimarrautakoa, ez da? Kontsumoa, une horoz da, kontsumoa, une horoz kontsumitzen dugu, baina formatu diferenteak kontsumitzen dugu. Batzuetan, egunean zehar ari gara sakelekotik edo ordenagailutik, eta hor gauean hartzen dugu telebista, eta hor goizian denbora bat bako periodikoa, eta igual asteburutan papera eta astean zehar formatu diferenteak, kontsumo harina da, aldatu eta asko, goza da, gutxitan irakurtzen dugu oso interesante, izan bardu irakurtzen dugu ekilera dena, larretik, interesatzen zaiguna, zeharkakoa da, emitzen da, eta nahierakoa nahi dugunean irakurtzen dugu. Nahi dugunean nahi dugu dena. Ratia, telebista, papera, ez zuk esan diozu, nik nahi dut nahiago, eta nahi dudan bezala. Esate bateako ben, garri dute ekimen analytics, ekimeneko edabide guztien neurtzen dituen, edabide guztien sarea edo neurtzen duen tresna bat, ekimenen martxan jarri dugula, ikusteko bizkat interneteko goera hori nola doa, ezta? Ezkerrekoan da ekimen osoko datu bat, gora bera horiek batzutan dira sistema beak egin datua, hor ikusi baduzu kurba bat gora doan, ezta? Azkenik jabeteko datuak egin dira Euskara bidez historia izan duten datu honetik. Baina eskuineko oso kurioso da, mugikorretik nolako ere konfliktu. Lehen datu dira 2013koa, eta azkena 2013. Hiru urtetan ikusi zuen nola urditzen da diren. Gaur egun hainbat eta bidetan erdia da, sakelekotik konsumitzen dugu. Eta tenga da. Horrez esan nahi du. Esan nahi du harina, esan nahi du azkarra, esan nahi du konpartitzekoa, esan nahi du nahiera. Orain bai, orain mozten dut, eta gero jarraitu, gero ez du jarraituko. Konsumo oso diferentea da, oso ikara egin dut. Baina zer egin nukleo hori
elikatzen, horreko nirita horretan, ezta? Nik hemen pixkat aldarrikatu nahi dut komunikabide tematikoen garrantzia eta estrategikotasun hitza gehiagik erabiltzen dugula eta denetako baina dugu historikoa zen. Orduan, baina egia da, komunikabide tematikoa dela arlo bat nahiko biztatik galduta izan duguna, behar da ez duna izan gu ekimenen nahi betitzik dugu, ez? Ari nazionala, tokikoa eta beste guztia, ez? Nazionala bat diuzen diren, haute zea bat, trajektoria bat, haute garrantzia bat, tokikoa akigu bakoitza gutxo gara ezin den bere ingurukoa, akigu zezabaluta dago, zera gira duten, nazionalak egin dute komunitate oso irudikatu eta harrematak jarri, tokikoak, komunitate txikiagoak, urbilagoak eta tematikoak zer ditu. Tematikoak, nik uste dut, gaitasun handia dutela, hain zuzen ere, konsumo berri hau, gainerakoa, azkarra, harina, espezializatua, pixkat, harrapatzeko. Onartzen bali badu, gerotan gehiago, nahi duguna irakurri, nahi duguna interesatzen zaiguna, eta ez periodikoko zuzendariak erabakitzen duena, ez da, nik nahi dudana, nire guztua zein dira, horrela gara, zer da. Horrela gara, dakat, aiz bidai aldizkari bat, zazpizetara, dantzaren inguruko portal bat, bakat pedagogia eta irabaskuntzaren buruz beste bat, arkitekturaren buruz eta pentsamendoaren buruz beste bat, euskalduntza faltatzen beste bat, zientziaren buruz, gazteentzako, gaztei zuzendutako beste bat, aurrentzako bat, musika, zinema, bertsolaritza, aditut, eta badaude. Eta bada gure pelea bat, pixkat horiek gaina kalitatezkoa da, hori izan gauza bantzen, kalitatea ondia dago, espezializazio ondia, batzuetan komentatzen duz da, oso konsumo txikia dakate, eta hien behi egiten dut, ez konpara duta beste Espainian bertan, tipo kontako zientzia alizkan, jakin alizkan, markatu, eluia, zientzia alizkan. Zientzia alizkan edazkan konsumoan behien, badakite, Espainian dagoen publiko potenzialatiko antzeko konsumo, ez dira txikia, berez ez da asko konsumitzen den publikoa, zientzia alizkan, baina iristen dira beraien esparroa. Zara, ari gara, iristen dira, 100.000ko espazio txikiotara, datuak oso txiki dira, baina betetzen duten bete beharko luketen funtzioa. Baina egia da, eta hori detektatu dugu, analiti sortan, irakuziturien konsumoa, ikusten dugu tematikoak, konsumo txikia direla, estankatuta daudela, ez dagoela proiektzio beste batzuek, ez dute estrategia bateratu eta hori, bada gure erronka bat bintzat ekimenen pixkat erabide horiek sustatu eta beste modu bat ez pixkat planteatzen. Ludikotasunarekin, interesarekin eta bakitzaren apetekin, ez da. Azkundea hortik etorri haitik nahi duz izan. Azkunde interesgarri bat, asko aportatuko duena sektoreari eta asko aportatuko dugula diotenak sektorean, ez da. Horretarako, konsumo hori areagotzeko eta beste modu bat ez, igual interpretatzeko, horkak esaten zuen, ez da. Kirolen kari bat, txutxuguzua, nosio guztia, ez da. Bakoitzazta behar nosio, denetan ito daiteke, hortako zer da, hortako ikerketa ere behar da jakin, behar da egiratu eta guari gara biskatu nahi hainbat gailu edo tresna biskatu begiratzen diseinatzen da eta azkartzen. Bat da ez, dokusari izateko sistema bat, aipatu baldin badut konsumo nahiera dela eta tximeleta bezala dela, egia da
irakurleak saltu dute ez bakarrik erabidete, bizta eskuntza konsumitzen dugu, ez euskaz bakarrik, beraz, eta alguno, txezez, ingresez eta beste perversio oskerra. Orduan, pixkat zentralizatzeko, pixkat ez egiteko bitzen lehen saltoa ez egiteko automatiko euskara horrela edo ari gara begiratzen modu bat nun zukari ez begiratzen bali duzu argian, ez? Ruper Ordorikai azken elkartzen. Bueno, Ruper Ordorika diskografiatea du eta ari da diskurso bat egiten horren dugu. Bueno, eukitzea, orduan, lehio bat, hor, aterako diren Ruper Ordorikai gainerako euskarazko edabiltan zer elkarrizketa, ze reportaje egin zazkio. Orduan, zu, gehiago jarri nahi behar duzu, eta ez bagarrik argiak egin dut elkarrizketa hori, hor klikatu zekusko zuen, Berrian, Gorienan, Gaztezulon, ez dakit jakinen egin dizkioten. Hori bada, konsumoa behintzat lehen bueltan fidelizatzeko modua. Iruditzen zaigu zer interesgarria dela eta hori praktiko, hori diseinatuta garatuta dago, teknikoki posible da eta hori nahiko beruke pixkatu hori zaratu ez da, aurten gara. Ekimenen aditiz aipatu dizuet, hor sektore osoaren konsumoa aztertzeko tresna oso potentea da, aukera ematen duelako edabide batzuean konsumoaren alderatzeko da. Zu jarri zarezu Goiena eta Garaiki. Eta azken hilabete honetako konsumoa nola den. Ikusten duzu, tauletan gora joan den, Twitterren ondo da Facebooken gaizki dabien. Hori izan da oso esperientzia interesgarri, ze diseinatu genunean hori, batzen ez, behin aldetu genuela. Eta bakoitzak ikusten dutu, eta datu zer egiten ikusten dutu. Eta batek esan zuen, omen nahi dut denen datuak ikustu, beste ez ikusten dela. Ados. Baina, mango dugu beste pausa eta onartu zen, ikusiko ditu denok denen datuak. Hori da berez industriak egiten da, oso interesgarri. Oso interesgarri, eta orain edabide guztiak ikusten dituzte beste guztien datuak. Hori ez dago, hemen Euskal Herrian ez dago lakoik, diario asko sekulan ez dituzke konpartituko diario ez egiten, sekulan ez. Hemen Euskazko edabide erabaki dute konpartitzea denetan. Hogeita hamazazpi adierazle daude, nundik kontsumitzen dugu jendea, internetetik, Facebooketik, Twitterretik, tabletatik kontsumitzen duen, hilabete, zenbat jarraitzaile behar dituzte, zenbat dituzte. Hor, datu asko atea daitezke eta datu asko interpretatzeko eta aditu bat izango dugu. Oaintxe bertan diseinatu dugu behategiaren barruan beste tresna bat oso importante izango da, eta bete Euskal Herrian inork ez ezta. Horako datu base antolatu bat, eta izango da datutegia deitzen den sistema, nun hiru tipoko datuak egon. Hau dira datu soziolinguistiko, eta dira herri Euskatetik ateratzen diren datu sozioekonomikoak, kultural, ekonomikoak, lurraldearekin lotutakoak, eta zuk begiratu izan duzu, sartzen bali baduzu Guaixe, Sakarako aldizkaria, Sakarako 8 udalerritan banatzen bat da, 8 udalerri horien datu guztiak, bai Euskalduntza alfabetatzea, udaltzea, alderdi politikoen bilakaera, 40 datu diferente. Horiek txertatu daitezke eta daitezke datu batzuka. Euskaren ezagutza, eureko 40-tik gora den tokietan ze konsumitzen. Tokikoa konsumitzen, nazional, irratia konsumitzen dira. Hori sistematizaguta dago eta hori zagutu dira. Hori zago da blokea. Bigarren blokea da, edabidek beraiek egiturai egiten buruz egin duten inkesta bat. Ze aurrekontu daukaten, ze langile profila duten, zenbat emakumea baten, zenbat gizona dauden, zenbat publizitatean zenbat jasotzen duten, hori guztia sartuta dago eta hori edabide guztia ikusten dituzte. Behen datuak eta ekimen osoa. Eta hirugarren horrela dira datu publikoa. Ze finanziazioa dagoen, zenbat laguntza publikoa dauden,
hor horrelako datu base bat oso kluster gutxi da, klustera gandu zuzen, hemen ez bazara kluster bat, hilaz herrietan. Klusterra da, administrazioarekin harreman privilegiatuak izateko, konsideratuak izateko, klusterrak ez dituzte datu bat, ez dituzte konpartitzen datu. Konpartitzen dute Euskal Herrian. Hori ere, badela, kalitatearekin lotutako ikuspegi, konpartitu, aztertu eta banatzeko joan. Datutegia eta ekimena ditiz eta dosare eta hortik neurketak gertatzen dira eta zenbaki, bakizue, azken honetan asko alpatzen ari dela, guk, gure buruari beti galdera, gure konsumitze zenbat diren txikia gara edo handia gara, handi txiki edo txikia handi ze tamaina da, nola errelativizatu guzti, ezta? Eta beti erabaki dugu eta beti pentsatu dugu neurketak oso importantea zen. Gorkak aipatu duzak, ezta? Baina, halako batean iritsi zaitu neurketa handi bat, HPS duena, ia zen duzuena, 8.000 galdera, Euskal Herri osoan, inoiz ez da horako inkestarik egin. Piskat definitzeko eta ikusteko, ez bakarrik nazionalek edo unkari batek zenbat konsumitzen, ez da herrietan eta zenbat. Eta konturatu behar, orain momentu enten, noiz, horako ikerketa bazkagunean, zalantza jarri. Zergatik, 8.000 lagun egindako ikerketa horrek, hala ere ez du lortu iristea txikietan. Zenbat eta txikiago izan eta desfase handia. Iritsi da momentuan guk, eta bide batzuk esan dute, guk 2.000 pieza asko, 1.000 berreun da ez, 1.000 pieza asko. Zergatik, gara zuen benak azuzen. Eta hori, inkesta horrek ematen dugu lagun mirapura ez. Listo. Zenbat txikiago izan orduan eta komplikatu. Eta iritsi gara ere ikustera ez bakarrik zenbakia baiz, eta zenbakien interpretazioa ere lehen esan dugu, atzo zein dago izan du. Hori da galdera, inkesta batean egiten zuten galdera. Atzo zein dago izan du. Zutan ez da dugu zein dago izan du. Normalen zein dago zen, normalen zein dago zen, irakurtzen dugu. Egure irakurtzen dugu ez, bestean bitan, bestean minutan. Eta hori importantea, hori oso importantea, baina inkesta batian ez da refleja, eta eguneroko edo ohiko irakurra bezala ez eta iruditzen zaigu, gero eta gehiago izango dela konsumo horrela. Ez fidela, ez etengabea, ez itxia izan. Konpartitua, irekia, orduan zenbakia, gero eta galdera ikur handia. Bukatzeko, ikusten hiru galdera, gazpauna erantzun behar da, bideo bezala, eta hiru erronka direla baita kasurik, ezta? Eta da, jakitea zergatik irakurtzen dugu, zergatik entzuten dugu, zergatik ikusten dugu, zergatik hori ez bestia, zein da motivazioa, zein da irakurketa, entzun eta ikusten dugunera atzian zer motivazioa dago, oso importantea dira. Zenbat baino importantea da. Zer garrantzia edo zer eragina dakan irakurtzen dugula, irradiazioa, zer transmititzen dugu, zer konpartitzen dugu, zer eragiten duen irakurtzen dugula. Eta hirugarrena da, zer irakurri nahi dugu. Hau desioa, zer irakurri nahiko genuke, zer falta zaigu, zer ez dugu topatzen. Zeratik irakurtzen dugu, erderaz, euskaraz irakurtzen ez dugu. Motivazioa, irradiazioa eta desioa. Hiruak dira kalitatezko, zenbatzen zailak direnak. Baina kualifikazioa handikoa. Lagunduko digutenak asko ulertzen sektorea behar nola konsumitzen den, nola ulertzen den, eta horrela begira ere ze bilakera izan behar duen. Beraz, horrek lagunduko digulako neurtzen titularen barrualde hortan dagoen nukleo hori, nukleo horren indarra zen. Ez tamaina behar da, uber tamaina ez dugu inbesti importa momentu honetan, nahizik eta zein darra dakan, gorritasunaren koron hortan ze maila dakan, eta interesgarriak den kapazitatea dakan, handitzen.